orain dela 2 hilabete hasi ginen greba indefinituan, zeren daukau soldata orain dela 7 urte kongelatua eta gero 13 orduko lanaldiak egiten ditugu eta prekaritate desentepekin. Aurreneko kontaktu eduki genduna enpresakin eta bai diputazioekin zean onartu zuten baja geroz gutxi bajuago zirela eskaintzak onartu digute, baina ez dute inongo soluziorik eman. Bizikletak hartu ditugu eta bizikletaz errepidez egin dugu poligono 27-eraino jun, geho handikan Gorroseti barren Antiguora eta honeaino iritsi arte, Amabikaldea honea iritsi arte, errepidez manifestatuaz gure egoera. Hemen montatuta daukau, gutxi gora bera errepidean nola ibiltzen gehan, ez? Kotxe bat egiten du, buz horrek egiten du, pertsona bat baliz bezala itxura kotxe batek harrapatu dula, dago geho obratako seinale bat, geho TV bat dago, errepidean dagoen seinalizazioa dira, mantxoago juteko eta kotxeak zer nola joan behar duten, eta geho laneko erreminta batzuk. Horrek pixka bat ikusteko zertan haitzen gehan eta ze peligro dauden errepidean ze baldintzatan haitzen gehan lanen, ez? Zatik peligrosidade plusik ez dugu kobratzen, esate dute ez da hola sarturik eta azken finean errepidean lanitea bere arriskua dauzka.